Pixka gehiago? Gehiago. Bai. Aizu seguru gogorra zean, ez? Ez zera taburu izango, ez? Ni akuario naiz. Bueno, eta astenenteak oso azkarra gera, nahiko berritxoak, Baina, barkatzen digute. Vibrazio gogorrez kargaturiko krisi bat datorkizula sentituko duzu. Gaurkoa ez da proiektu berriak hasteko eguna. Berdin dio, Hau bekadunek idazten dute. Importantena urterokoa da. Behin jo nintzen belarritakoak erostera, lasarteko erdieroko azokara, eta emakume batek begiratu zian eta esan zian. Zu oso galduta zara. Itzi gabe galdu nintzen. Eskua irakurri zidan, eta denarekin asmatu zuen. Dena. Energia bajua nuela, bidegurutze batean nengoela nire bizitza. Ez izateko hain gogorra nire buruarekin. Berak eman zidan, badakita, energia txargoztia bitzen dut. Esteptiko izango nieke burua pixka bat zabaltzeko. Dena ezin da ikasten ditugun gauzekin azaldu. Begira oxigenoa. Ez da ikusten, baina existitzen da, ez? Eta nire tipoena hori zientzia bat da. Ni zazpi naiz, entusiasta. Eta nire kainaren zazpikoa naiz. Kasualitatea? Deskarratu eta aplikazio bat, esaten dizuna ea bateragarria zeren ebez pertsonekin. CoStar. Badaukazu? Agian kompatible gara. Txinako horoskopoa ezagutzen duzute? Animaliekin da. Super guai. Ni naiz metalezko arratoia. Edo xagua. Metalezko xagua.